Andre eta Jaun, arratsaldeon. Izan zaitezte ongi etorriak Ricardo Arregi kazetaritza sariaren aurtengo sari banaketa ekitaldira. Arren, zuen eserlekuan eseri eta itzali mugikorrak, edo mututu, ekitaldia astera doa. Mila esker. Andre eta Jaun, arratsaldeon. Izan zaitezte ongi etorriak Ricardo Arregi kazetaritza sariaren aurtengo sari banaketa ekitaldira. Arren, zuen eserlekuan eseri eta itzali mugikorrak, edo mututu, ekitaldia astera doa. Mila esker. Komunikazioa gizakiok dugun oinarrizko beharrizan politenetakoa da. Komunitatean bizi gara eta egunero ari gara elkarrekin konektatzen. Euskarak eta gure kulturak egiten gaituzte berezi. Horiei esker eraikitzen dugu gure nortasuna. Eta euskaraz aritzen garenean are gehiago. Bat egiten dugu. Elkartzen gara. Euskaldun bihurtzen gara. Ez da beti bide erraza izan. Gure hizkuntzak askotan egin behar izan du ihes ilunpetara, eta inprentetan edo rotatibetan bilatu bere txoko eta ahotsa. Baina gaur egun, euskara ez da aukera bat soilik. Euskara gu gara. Zu zara. Zuek zarete. Haiek ere bai. Horregatik, nik euskaraz. Eta zuk, zergatik ez? Arratsaldeon guztioi, eta ongi etorri Ricardo Arregi kazetaritza sariaren banaketa ekitaldi honetara. 37. edizioa dugu aurtengoa, eta dakizuen bezala Gabriel Arestiri gorazarre apala egin nahi diogu gaurkoan. Berak eta Ricardo Arregik garai bera partekatzeaz gain, amets bera izan baitzuten. Euskara esparru guztietara zabaltzea eta garai berrietara egokitzea. Asko da oraindik euskararen normalizazioan egin behar dugun lana, egin beharrekoa, eta denon artean egiten ari garena. Eta jakina, horren baitan, kazetaritzen eta komunikazioan aritzen zareten guztion lana ezinbestekoa da. Gaurkoan gainera lan horrek, saria izan dezakemen, denok dakizuen bezala, kazetaritzan eta komunikazioan sariak emango baititugu. Eta horrez gain, ohorezko saria edo mugarria ere banatuko dugu. Ohorezko mugarria nork jasoko duen dagoeneko badakigu. Eta komunikazioari eta kazetaritzako arloi dagokienean oraindik pazientzia pixka bat izan beharko duze, baina iritsiko da une hori ere. 8 finalesteek jositako hitz eta irudien bidez, euskara mundu osora eraman dugu, baina mundua ere gugana ekarri dugu. Boixeko euskal komunitatea ezagutzeko parada izan dugu. Palestinak bizi duen egoera gatazkatsua eta gogorra berriz ere maigainean izan dugu. Hemengo artzainen egunerokotasuna ezagutu dugu, edota herritarren kezka diren hainbat gaitan datuak ere eman dizkiguzue. Gazteengana ere hurbildu gara, proiektu eta hedabide digital berriei esker, baita Bilboko edota Ipar Euskal Herriko euskaltzaleengana ere. Eta dakizuen bezala honen guztiaren atzean lan handia dago, eta babesa ere bai. Erakunde ezberdinek babesten dute hau, eta jakina Andoaingo udalari ere
eskerrak eman nahi dizkiogu. Eta hemen dugu gurekin bere alkatea, beraz, ona gerturatzeko eskatuko diot, Andoni Alvarez. Arratsaldeon eta ongi etorriak izan zaitezke guztiok gure herrira. Eusko Jaurlaritzako euskara sustatzeko zuzendaria Josune Irabien ongi etorri. Eta nola ez, ongi etorri Rikardo Arregi izenaren sendiari ere. Rikardo Arregi kazetaritza sarien beste edizio batek bildu gaitu gaur hemen. Alkate naizenetik 3. Lehendik ere, etorri izan nahi sari banaketa honetara, zinegotzi moduan eta bizilagun gisa. Sari hauek zerbait eragiten badute herrian harrotasuna baita. Gaur, abagune hau, azken aldian horren beste dabilkigun hitz baten inguruan hitz egiteko baliatu nahi dut. Zaintzaz alegia. Eremu eta esparru askotan azpimarratzen dugu zaintzak duen garrantzia. Adineko pertsonen zaintza, haurretan erabeena, kolektibo zaurgarriena eta nik gaur bat gehitu nahiko nuke. Euskarazko komunikabideen zaintza. Duela aste batzuk, Andoainen, masa komunikabideek auspotutako albiste baten ondorioak pairatu ditugu. Duela hamarkada batzuk, ekintza izugarri larriak egin zituen pertsona bat gure herrian zegoela zabaldu zuten, eta kazetaritza tresna modu desegoki eta arduragabean erabilita, izua zabaldu zuten Andoainen. Ziotena egiaztatu zezakeen daturik, frogarik eta informaziorik etzegoen, baina kamera eta mikrofonoa eskuan izua zabaltzen ibili ziren kalez kale. Horren bestegoa izan zen egin zen elurbola, udalak berak ere alderdi guztiek adostuta, ohar bat kaleratu behar izan zuela lasaitasuna eta arduraz jokatzeko eskatuz. Bien bitartean, Andoainen, erreferentea den euskarazko hedabideak, funtsik gabeko albiste horrek iritzi publikoan hartu zuen dimentsioaren aurrean, komunikabideek duten erantzunkizunaren inguruko gutun bat idatzi zuen tokiko hedabidearen zuzendariak. Egun nahietan, gainera, gertutik jarraitu nuen auzia, eta euskarazko hedabide nazionalek ere ez zuten izuan oinarrituriko bola hori edikatu. Bestela esan da, egun haietan tokiko eta euskarazko hedabideek babestu eta zaindu egin gintuzten. Eta gaur hemen, herritarrok, euskarazko hedabideak zaindu egin behar ditugula aldarrikatu nahi dut. Euskarazko komunikabideak zaindu, berauek babestuz, irakurriz, ikusiz, entzunaz. Euskarazko komunikabideek euskaraz informatzeaz gain, herritarrok zaintzeko ikuspuntuarekin informatzen gaituztelako. Horregatik, dei egiten dizuet euskarazko komunikabideak irakurri, ikusi eta entzutera. Zain ditzagun euskarazko komunikabideak haiek gu zaintzen gaituzten moduan. Amaitzeko, nire zorionik zintzoena eman nahi diot, hemendik gutxira ohorezko aipamena jasoko duen Jakoba Errekondori. Eta aitortza bat egin ere bai. Landareak gehiegi ez gustatu arren, larunbata goizetan gustora entzun ohi dut landaberri saioa. Gauzak altzaltzeko duzun eta galderak erantzuteko duzun modu zuzen eta berezi horrengatik. Jakintzazu, hemendik egun batzuetara, urtero bezala joango naizela, Durangoko estanera, amarentzat eta Usurbilko izeba osabentzat egutegia erostea. Eta zorion aurreratuak baita, kazetaritza komunikazioa saria jasoko duzuenei ere. Punta-puntako finalistak ditugu eta epaimaiak ez zuen lan erreza izango erabakia hartzen. Esan bezala, mila esker eta ongi etorriak denei. Eskerrik asko, Andoni. Eskerrik asko, Andoni, eta berak esan bezala zaintza horretan ez, denok ere badugu. Zer egin, eta berak aipatu du aurtengoa oparoa izan da berriz ere uzta, eta uste dute epaimaikideek zail izan dutela lan bakarra hainbeste proiekturen artean aukeratzeko. Eta orain, bi epaimaikideri ona etortzeko eskatuko diet, beraiek irakurriko baitute informazio askatasunaren inguruko aldarrikapena. Zuekin hemen dituzue, Angel Erro eta Itxaro Borda. Nahi duzuenean. Aurten ere, ez da gozoa izan urtea prentsako langileentzat.
munduko leku gatazkatsuenetako kazetariek tributo handia ordaindu dute berriak ahalik hobekien emateko betekizunari. Gazako zerrenda aipatuko dugu, nagusiki, gerla krudel horretan hainbat kazetarik bizia galdu duelako. Ukrainan berdin, bai eta Afrikako konflikto askoren karietarat ere. Gatazka frankotan gerla egiten duten gobernanteen helburua izan liteke munduak ez dezanukan bertan gertatzen diren sarraskien berri. Adimen artifizialaren erabilpenaren edatzeak berrien eduki aldatzera ekarrikote duen galdezka gabiltza. Adimen artifizialak, albisteak, edukiak, irudiak sortzen ditu. Egiazkoak balira bezala, baina arras faltsuak eta utxetik asmatuak, klik delakoak eragiteko. Gu ere harrapatzen gaituzte beren alegiazko sinesgarritasunaren atzaparretan. Notizia bakoitzaren aurrean, mesfidantza lantzera behartuta gaude. Zuzenean, ez baita gehiago berri bat den bezala hartzen ahal. Hor ere badu benetako kazetaritzak zer esana. Beren begiak, sinetxi ala ez dabilen herritarrari fidagarritasunezko heldulekua eskainita. Bi ikak burutik bereizten lagunduta. Eskerrik asko, bikote. Eskerrik asko, testu hau gurekin partekatzeagatik. Eta orain bai Andonik aipatu du, eta badakigu nor izango den aurtengo ohorezko mugarria jasoko duena, baina epaimaikide den Pantxika Maitiak esango digu zergatia. Etorri nahi duzunean. Jakoba Errekondok, azken urte hauetan, baratzea ezagitu gure bizitzen erdigunean, izan hirian, izan baserrigunetan. Agronomoa eta paisaia antolatzailea da, 74 urteko Usu Bilda hau. Bera ere, laborantzan ari da, Aginagako bidean dagoen bere Aranburu izeneko baserrian. Euskadi Irratian hasi agenda, bizi baratza izeneko liburuak, eta ezken hilabeteetan argiarekin batera datorkigun 4 orrialde plegatuekiko berri papera. Besteak beste. Irakurle eta zaleen gana heltzeko baliabide garaikideak erabiltzen ditu. Zuzeneko topaketak, Euskal Herriunen 7 izkinetan, bai eta sare sozialak, podcastak, YouTube eta Instagram hariak adibidez. Jakoba Errekondorentzat baratzea da gelditzen zaigun iraultza toki bakarra. Behar bada arrazoin du. Voltaire minberak zionaren bidetik, norberak bere baratza landu behar du. Esango nikek argia izan zala, argia rizkadia, halako zitaleku. Bere eskaintza etorri zala derrepentian, esan ezi agenda bat egingo jau. Agenda bat. Bai, urteko agenda, datorren urteako, batzak kontutin eta ez dakizar da. Aizagiako, baina ni kaleko mian hauk. Baina ze aiz. Eta, gero esan, ze gauza ondila dan, gauza ez ezagunak, pixka saiatzea ezagutzen. Argian lanian hasi nintzanean, hor, astero nola idazten zuen, hortikan izan nun bere berri, ezta? Eta urte askoz, izan nun naiz artikulu horiek pixkat bideratu dituna, edo, testu horren bidez, asteroko harremana urte askotan daukagu, eta bestalde, behin proposatu genion,
baratzeari buruzko halako liburuxka txiki bat, folieto moduko zerbait, 4 azalpenekin ematea, eta bera etorri izan, baratzaren entziklopedia horrekin, eskutan etorri izan udarako portatik bueltan, eta horrek irizki zigun bide oso bat. Daukadan bere lehenengo oroitzapena edo da, nik gradu ondoko bat egin nuen, agroekologian, eta Jakobarekin eduki gendun paisajismoari lotutako modulo bat. Beti lotu izan dut barazkiekin eta baratzarekin, eta paisajeren inguruko jakintza historikoa, gaur egungoa, mundukoa, Euskal Herrikoa, eta hor ja aurrez aurre ezagutu nuen, eta harrapatu egin ninduen. Nik ezagutu irratin Landaberriko entzule nintzenetik, baino behakin lanen nahi naiz 2014tik. Kasi dut behakin pazientzia handia behar dela naturako gauztetan, lasai hartu behar diala gauzak. Ez ditugula guk moldatu behar geure modura, utzi behar zaiela juten pixkat beren erara, ez dela dena geure moduratu. Landareak eta baratzeak eta gainerakoak, beren bidea jarraitzen dutela eta berak esaten duen bezala, haiek ere gu bezala bakoitza bere amaren seme edo alaba dira. Amonan atzetik ibiltzen zen. Amonan atzetik, bai. Urrungo eguneako biltzezun bat zen berdurak, Donostia eamateko, esniakin jote zian, txaparrenean eamate zuen atunak, karretilakin esniak, eta prepatu ite zian danak, eta, klaro, orduan prepatuteko, beha izan launtzen, bai. Jakob, eta esan behar zidat, oso zorrotza naiz. Eta ni, baino zoratzen, ze puntxoz puntxo, nik nire irakurketa egingo egit iriarena eta nire marraziek edo nire propuesta luzatuko dira. Ordu nik egurre maida, eta nik ere bueltan egurre mangoit. Eta ordu dialektika hortan lan egitea da gozada maravilloso. Asarrek, ikearriak, ez? Baina nik asko estimatzen dut harreman hoi. Jakitea asarren gainetik edo azpitik edo asarren ondoren, segitzen dugula proiektu bera partekatzen, estimu handia diogula, elkarri, eta harremana ez dula horrek ahultzen, ez baldin bada igual indartzen, ez? Eta ustet bageala ere, proiektuak aurrera ateratzeko asarrak behar diala, ez? Asarrak esan nahi du bakoitzak bere dena jartzen ari dela, eta bere ikuspegia argudiatzen dula, arrazoitzen dula, eta eutxine diola zentzu bat ikusten diolako. Eta, implikazio guztioi dena beharrezkoa da, ez? Lan horiek egiteko gure gana jotzea. Sagardua igual, sagardua aipatu dugun ezkero, botellaratzeko garaia noiz da Jakoba? Bai, sagardua botellatzeko garaia beti onena izaten da hilberan eta sustrai egunean. Baina ze hilberatan, edo zein hiletan? Noiz indeunan arabera. Oso ondo ikea gustatzen zaio. Horregatik, entzulek eitituzten galderak eta aurrez jasotzea gustatzen zaio, ondo behiratza, ondo aztertzea erantzun baino lehen. Beti da ideak ematen, ze landu dezakegun programan, nola landu dezakegun, asko aportatzen dio programari berari ere. Berak sinesten badu, edo ikusten badu norbaitek agroekologian, nekazaritzan, baduela berak konpartitzen duen ikuspegi hori edo
tresnak ematen ditu lan egiteko eta piztinara salto egiteko, eta ni oso eskertuta nago horrekin, jakindu, ikusten eta bide bat ematen zuk bide hori oinez egin dezasun, eta uste dut hori oso maisu gutxik dakitela egiten. Beha puntxua jartzen dizkia, eta nik horrekin lan egin behar. Eta niretzat apasionantea, esan nahi diat ez sorkuntzan motorra ganbara martxan jarri behar dekela, eta errota eman da, eta geho berari bialdu, testatu, beha kontrastatu, elkarren irakurketa gozatzen. Eta uste dut iten ditun lanak beti iten ditula ikuspegi holistiko, edo renazentista horrekin, dena dago lotuta beak iteitun lanetan, da hori da aberastasun handi bat, niri beha ere edozein lanek beti ikuspegi bat irikitzen diate, Lotzen ez nitut mundua lotzeitulako ideak edo ezagutzak, Bizitugun garai hauetan, lurrari olako garrantzia ematea, lurra zaintzeari, baratzeari, naturari, horri indarra ematea, norbaitek hainbeste urtetan, hitz zait ondo dagoela. Jakobari esker konturatu garela, baserrietan eta askotan egonda joera, ni baserrian jaio naiz, eta gordetzeko, dakizuna gordetzeko. Eta sekreto asko hilkutxetara joan dirat. Igual Jakobak erakutsi diguna da, jakinduria zabaldu egin behar dela, denantzako dela ona dakiguna konpartitzea, baina aldi berean, ez dauka denborarik zertara ez doazen bideak egiteko. Herri hontan beti euskalduna izan dan eta oso adineko jendeak ere ulertzeko moduko hitzetan, eta haiekin zuzenean komunikatuz, haien ezagutza balorean jarriz, errespetu handiz jende horrekiko, eta gai horri pertsona horiei espazio bat ematen mediotan, astero. Ni bere maizterra izango nukek, eta beriek dituk maizter klas, autentikoak. Eta orduan, gozamena dek dereka, euskeraz egiten dik, eskaintzen dik, jasotzen duk, eta ire erantzunaren zai gehatzen dek. Jakobari gustatzen zaizkion gauzei buruz Jakoba hitz egiten entzutea denok dakigu ederra dela hori, baina niri bereziki gustatzen zait, gustatzen zaizkion gauzekin nola mozten dituen, ze aurpegi jartzen dituen, ze erantzun ematen dituen. Entzule batek bidali zigun galdera bat, bere argazki eta guzti, esanez bere landarea gaixo zeola, eta landare hori sendatzeko zer egin zezakeen, eta Jakobak erantzun zion, landarea gaixo egongo zela, baina hor fallatzen zuna kortinak ziela. Oso kortina itxusia zeuzkala bere salan. Durangoko azokara bere liburu atera zanean, lehenengo urte hortan joan ginean, 10.000 letxuga. Eraman genitun behakala eskatuta noski. Eta, Durangoko azoka geroztik beste zerbait da. Adibidez goatzen hau, behin, haundian egin nulanik alako poster bat edo, eta jarri nian Jakob astronautaz jantzita ilargian. Porruk aldatzen jarri nian. Ilara txukun batian, atxurrakin eta txas. Eta geho, galdera bat goien. Aizak, Jakob, ilargian porruk aldatzeko, hoi noiz egin behar da. Lurgoran edo lurberan. Baina galdera horri, oraindik ere pendiente zio, ze erantzuna ez ziak eman. Sariak beti dira zoriontzekoak, igual zu marmarrean egongo zara, baina eta eskerrik asko gure buruan sinisten lagundu diguzulako, eta gure jakintza importantea dela ikasi dugulako zurekin. Eskerrik asko. Jakoba, eskerrik asko eta urte askoa. Irabazita aldu, sarila, hartzeko, bai? Emate bali maile zehozeatik emango ez da. Eskerrik asko, ze oso eskuzabala ez, asko ikasi diatirekin, ire masterclass guzti horiek, aztezinak dituk. Mugarria merezimenduzko Rikardo Arregi saria eman dizute, eta mugarria zuk badakizu, nik bezain ondo, Euskal Herrian ze importantea den. Xestra asko sortzen dira mugarriaren inguruan, baina mugarria beti han, bere tokian. Hoixe da Jakoba Errekondo. Zorionak sariagatik eta bimuxu.
Ederra ez da, Jakoba? Ederra. Beraz, badakigu, orezko mugarria urtengoan, Jakoba Errekondorentzat izango da. Urteetan egindako komunikazio lan bikainagatik, eta ikusi dugu masterclass asko, eman dituzula, eta ematen jarraituko duzula, ziur. Saria emateko, Mikel Arregiri eskatuko diot, ona gerturatzeko, berak emango baitio Xabier Lakak, bereziki sari honetarako sorturiko eskultura. Hortxe daukazu, Mikel, eta orain bai. Txalo bero batekin hartu egingo dugu, etor zaitez, Jakoba Errekondo. Karga handia du sariak, Pixatu aldezu, Handikoa, bai. Bueno, hitz bakar bat, eskerrik asko. Ez dut gustuko gaurko mundu bau, eta irauli nahi dugu, ikustean ez da. Lurra laiatu, genionakin eta humoriakin ongarritu, edertasuna erein, elkarlana landatu, jakintza birlandatu, herrigintza jorratu eta bizipoza txertatu. Maitasunaren uzta jasotzeko. Mundu zital hontan, gure atxazanak esango luken bezala, mundu alubontan, maitasunaren uzta jasotzeko sekta bat gara. 50 urte hautan milaka lurtzale eta euskarazale elkartu gea, eta duela 10 urte izena eman genion bi hitz sinpleko izena, baratzea eta bizi. Bizi baratzea. Eta gure lema armatu, eman eta hartu. Eman eta hartzen dugu jakintza eta jantzi egiten gea. Kulturaz, bere jatorrizko, bere etimo kultibaretik jantziaz, denon jakintza osatuz. Eta hori dana leialtasunetik, gogokidetasunetik eta maitasunetik. Jatorrizko kulturaren, lurra lantzearen kulturaren, aieka morfologikoa eta aieka psikologikoa ikertzen dituen antropologiatik ez gabiltza oso urrun bizi baratzeako lurralde sare zabalean ari geran milaka lagunok. Txitxaren moun aigea ezkutun lurpian lurra aberazten. Eta nun nahi aigea. Gure lanaz eta emanaz hitz egiten da azoka guztietan, taberna eta ostatuetan, familia otorduetan, nahiko lukete besaulki eroso beluzatuetako hoietan dauden makina bat agintarik behataz horrela aitzia jendia. Bai, arropuzkeriaren traktoretik lurrari buruz eta euskarari buruz, kulturizazioa, uztatzea besterik ez dakarren ez jakintasunaren azila ereiten duten oik. Nahiago lukete bai. Gu gurea. Kasualitateik ez dago. Matematikoki ezinezkoa da. Ni erdi ingenierua naiz, eta matematikoki kasualitateik ezin da. Lurraren matematikak ederki erakusten digu hoi. Gu gurea bai, gu egiten gaituenera. Memorian edaindutako edo txertatutako hitzak, soro ipularretan mantalaren patrikatik eroitako hasieren mozkina jaso jagon eta zabaltzen, esaeratan txirikordatutako txinparten distira berbizitzen, aldamenekoaren gandik inspirazio pizgarria fu eginez auspotzen, utopiaren lekak aletzen, Aranon eta Markinan esango luketen eran utopiaren lekak irakurtzen, eta matxino, asaldatu, aserre, azpi harmonien eragile utopia berriak asmatzen. Lurra, herria eta mundua hobetzeko. Jantzi eta jakintzatik. Gu gurera. Ama,
Amaitzeko, nereak esan dira gure lurra, gure kulturaren lurra, eta gure hizkuntza, gure kulturaren hizkuntza. Horiei helduta gaur egun autista sentitzen naiz, ilargiei begira, ala jainana. Eta lurra etxetik datorkit, hizkuntza bezala. Baina gure garaian gazteleraz ikasi genuen, eta Josepa eta Beniton alaba gure ama Garbinek, eta Josepa eta Dionisioren seme gure atxa Jesus Marizanak, garaiko lehen gau eskolara bidali gintuzten. Hain justu, gaurko saria gorazarre egiten dion Ricardo Arregik sustatutako alfabetatzei gau eskolara Usurbilen. Han joaten ginen 10 bat urteko ume mokuak, emakume eta gizaseme handien artera, ilargia atxerekin idazten zela ikastera eta desikastera. Alfabetatzearen kumea naiz. Alfabetatzearen kumea naiz. Eskerrik asko, Ricardo. Ricardo harreman handia daka Usurbilekin, eta hemendik idea bat eman nahi diet datorren urteko sari jau antolatzen dutenei. Datorren urtean beteko dira 60 urte, Ricardo Arregik Usurbilen izugarrizko ezintet. Nere ustez euskeran ingurun dagon izaldeik horrena 60 urte ingoia urrun urtean. Usurbilgo udarregi bertsolariai, Remigio Mendiburuk egin zion eskultura inauguratzeko egin zan egunean, Bazkal ondorenian emantzun diskursua. 60 urte izango ja datorren urteko maiatzako itabilian. Eta bueno, 3 hitz. Bat, ekin eta aurrera. Ez itxaron. Saiatu ezin zanaz, bintzat ez damutzeko. 2, elkarrekin elkarbanatuz denon onerako. Bakarkakua bidezior estua da, leno itxarokin hitzeiten unontaz. Bakarko bidetxurra motxa da. Eta 3, benetakoa izan eta jatorra itu. Bestek diotena ez izan. Zure tonua, zure ritmoa eta zure autua. Eta bukatzeko, ni itxasua baino ikusiagoa nola naizen, txepetxa baino atuagoa eta ontxo beltza baino usaituagoa naizenez, mesedez altxazatiezte denok eta zuti jarri. Zuek denongatik nagonik gaurren holtza hontan, eta zuek denona da gaurko mugarri hau. Txalo bat. Zorionak, Jakoba, benetan eta eskerrik asko, ze hitz ederrak, ez da eskaini dizkiguzun. Ai, emozionatu egiten gara, horrelakoetan. Eta zuk esaten duzun bezala, iraultza egiten jarraituko dugu. Pantxikak ere gogorarazi du, zuk esaten duzula, baratzetik, edo eta bakoitzak alduen lekutik, ez da, musikaren bidez ere, ziur egin daitekela iraultza.
bizi modua galtzen duela alferrikako lanean pena eta mina berdin biola barauan eta fanean ez dakiela zer den mundutik sakabanatzen danean. Ez naiz kexatu nire denboran, ez dute ondo esan nahi. Zeru azpiko aldian ez du inoren kalte izan nahi. Hurbildu behar natzaie bide, zuzenetik doazan nahi. Sufritzen duen gizonarekin gertatu behar nazan nahi. Hurbildu behar natzaie bide, zuzenetik doazan nahi. Sufritzen duen gizonarekin gertatu behar nazan nahi. Eskerrik asko, Amaia Azkue abeslaria eta Txus Aranburu piano jolea izan ditugu. Eta keja eta promesa eskaini digute. Gabriel Arestiren hitzekin egindako abestia eta Carlos Jimenezek musika ipina. Jakin Euskaltzaindia eta Euskal Herriko Unibertsitatearen ekimenez, Joxean Goikotxeak Arestiren hitzekin musikatu zoragarri bat sortu duela abenduaren 4an Bilbon eskainiko dena. Eta oso eskuzabal agertu da gaur hemen gurekin pieza horretako 2 abesti hemen izango baititugu, bat oraintxe izan duguna eta ondoren beste bat izango dugu. Eta orain bai, urduritasuna baretzen hasi edo gehiago urduritzeko momentua iritsi da. Komunikazio eta kazetaritzako sariekin hasiko baikara. Horretarako, Eusko Jaurlaritzako Euskara sustatzeko zuzendariare Josune Irabieni eta Andoaingo alkateari Andoni Albarezi gerturatzeko eskatzen dizuet. Tor zaitezte, bikote? Eta pixkanaka finalistak deitzen joango gara. 4 dira kazetaritza atalean finalistak. Gai ezberdin eta ezinbestekoak landu dituztenak. Lehenengoa, datuetatik tiraka, Goiena komunikazio taldearen saioa. Turismoa, eta hoien inguruan danetan datuak eman dituzue. Badago oraindik gairen bat datuak emateko? Gai asko dauz, datuak emoteko, gai asko dauz, geure herrixetatik aztertzeko eta horretan gartuz. Oso ondo, bazorte hon. Txalo bero bat beran entzat, bai.
Bigarren finalista, mendez mende dabilen lanbidea garai berrietara egokitu nahian. Argia edabiderako Genofa Berroko hiri goinetik sorturiko erreportajea hemen dugu. Nik uste dut piztuta zegoela, baina bada ezpada txekiatu dezakezu mesedez. Txalo bero bat Genofarentzat berriz ere, Artzainen mundua edo artzainen egunerokotasuna ekarri digu, eta itxengo dugu mikrofonoa eduki arte, bestela ez dakit entzungo zaizun, Genofan nire gandik urbiltz, nigana urbildu ezkero akaso, baina ez dakit oso itxurosoa izango den, ea mikrofon hori, edo bestela bitartean jarraitu nahi duzue? Urbilduko gara horra bestela, Torri, Genofa, torri nirekin. Hementxe. Genofa bitartean, etorri bitartean. Zemuzkoa izan da esperientzia artzainen egunerokotasun horretan sartzekoa? Edeja, uztailean egon nintzen bortuan bat eta bertzearekin, eta edeja, mamitsua, ideia initz, gogo eta initz, eta bai, gogoan atxikitzen diren momentu horietariko bat izan zen. Eskerrik asko, Genofa. Uste du mikroa badugula, baina bueno. Hirugarren finalistak. Ur handitan, Palestina, gatazka amaigabea. Baleukok eta berentzat ekoitzitako ikus entzunezkoa. Hemen ditugu gurekin, Xabier Madeariaga eta Agustin Ezenarro. Jarri bitxek, gora joan duan. Kaixo bitote. Errealitate gordinak beti ur handitanen, baina hau bereziki akaso. Niretzat etxera itzultzearen modukoa da, nasi ginelako, eta nik uste hemen egonda ja lortu dugula helburua. Ze gazari buruz hitz egiten gaude, eta hori da egin behar dena. Naiz eta bakea eta suetena hitz horiek ere erabiltzen ditugu, baina gazari buruz hitz egiten jarraitu behar dugu. Eskerrik asko berriz ere mahai gainean jartzeagatik, Agustin. Zerbait? Aipatzea beti ere uralditan programak eta Xabier berak daukaten sentsibilitate berezia gaiak lantzeko momentuan, eta zuk zeu, Xabier, kasu honetan, jakin da gainera nola ezagutzen duzun lurraldea eta gatazka, nolako balio izan duen horrek. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta laugarren finalista, Boixeko jaialdiari buruz, Nagore Arinek berria edabiderako sorturiko dokumentala eta kronikan. Nagore? Kaixo, Nagore? Inbiditan aritu gara, joan ez garen hau sofrazki izatako burua izan. Eskerrik asko, ba. Eta iritsi da. Ea, ba. Kazetaritza saria aurtengoan, mendez mende dabilen lanbidea garai berrietara egokitu nahian. Euskara sustatzeko zuzendariak emango dio saria, eta gainontzekoek serigrafia jasoko duzue. Serigrafia eta eskultura biak Xabier Lakak bereziki sari honetarako eginak dira. Eta saria Genofa 9.000 euro eta Xabier Laka eskultoreak Raxerako berariaz egindakoa da. Nahi baduzu bitartean, etorri, bira, gaina mikrofona ja probatu duzuzuk? Hortxe daukazu. Eutxiko dizut nik nahi baduzu. Bai. Pixatzen du honek ere, bai. Ea, ekarri dut prestatuta inkas, ze hain nintzen gertatzen bazen gaizki pasako nuela bapatean nola arituz, beraz. Bada ez bada prestatua nuen. Ea, beraz, mile esker handi bat, zinez, hasteko pertsonalki,
sinpleki, plazer handia eragiten didalako. Baina batez ere, mil esker, sari horrekin urte luzeetan zehar egiten duzuen ekarpenaren zat, fokua jartzen duzuelako Euskaraz bideraturiko kazetaritzan, bagabiltza diglosiaren erdian lanean, Euskaratik eta Euskaraz, bagabiltza adimen artifizialak, algoritmoek, behi faltsuek eta ultraaberatsak geroz eta botere gehiago duten errealitate untatik, bestelako kazetaritza bat eskaini nahian, Euskaratik eta Euskaraz, ez da testu inguru egetxena, baina bagabiltza eta initzkira. Hemendik besarkada bat Bilbo aldera, gaur jakin dugulako Bilboko Uriola eta Prest aldizkariak etxiko dituztela arrazoin ekonomikoengatik. Galera handiak dira. Egiten den hori garrantzia emateko balio du Ricardo Arregisariak, beraz, mil esker. Gero biztan da mil esker argia lantaldeari, lantalde edejari. Mendez mende dabilen lanbidea garaibegietara egokitu nahian erreportaia bada, ene ustez adibide on bat lantalde horren ispirituaz ohartarazteko. Artzaingoarena ez da irakurlego alimalea bai alabai bermatzen digun gai bat, ez da aktualitatean bero den gai bat, eta hala ere, ohiak eta azala bideratzen dizkiogu. Argian bagabiltzalako kazetaritza independentea egiten, mundu traketsuntan salatu eta argira eraman beharrekoa azaleratzen, eta amesten dugun bestelako mundu horren alde gure ekarpena egiten. Eta artzain horien erronkak, gogoetak, pozak, trabak, kezkak eta ametsak azalera eramatea ere hortik egintzen. Azken esker bat hain justu laborari horiei, enetzat bada berezia, sari hori erreportai horrekin jaso izana, eta sari hori eskaini nahi diat laborari ditudan lagun guziei, baita laborari diren anaiari eta koinatari, laborantza egikoiaren eta iraunkojaren autua egiten duten pertsona horietan bada maitasun handia, determinazio handia eta erradikaltasun handia zentzurik edegenean. Sistemak ez zaituzte nahi, baina jendarteak behar zaituzte, beraz mil esker egiten duzuen horrentzat. Eta argiatik, baita bizi baratzea ogiatik seituko dugu, zuenaren behi ematen, behin baino gehiagotan diogun bezala, ezkirelako neutralak. Mil esker. Zorionak. Ez. Argazki bat egingo dugu denok elkarrekin. Zorionak. Pixkat hurbildu, bai? Jarri aurrera, hori da. Ondo ikusteko denek. Orain bai, nahi baduzu zorionak denei egindako lanagatik, esertzen joango gara, hori da bakoitza bere lekuan. Eta kazetaritzakoak eman ondoren, komunikazio arlokoak egingo ditugu. Pixkanaka berriz ere deitzen joango gara. Lehen finalista, Zurrunbiloa da. Elujarrek gazten osasun mentalari buruz sorturiko proiektua. Hemen ditugu gurekin Garazi Andonegi, Zurrunbiloa proiektuaren arduraduna eta Aroa Kolas proiektuan parte hartzen gazteetako bat. Osasun mentalaren inguruan proiektu honek, eta zu nola sentitu zara hor zure testigantza azaltzean? Ondo, hasieran urduri, zaila, barrutik gustua, baina opitxu bat kendu nu baitere gainetikan, aukera bat izan zen baitere mundua gizartea adieraztea eta hotxa matea egoera hauei, ze oso gutxi hitz egiteian gauzabia, eta nik eskertuko nun momentu hortan norbait entzutea nire adminekoa egoera hortik pasa dela. Eta polita izan zen prozesua, eta oso gora beratxua, baina oso polita. Ziur ondo bideratua izan dela goxotasunetik. Eskerrik asko horrelako gaiei buruz hitz egiteagatik. Bigarren finalista,
Ulua, Ulu Media gazteentzat sortutako hedabide digitala. Zaudete, hemen. Kaixo bikote, gazteentzat behar dira. Bai, behar dira, eta hortxe gaude, hain zuzen ere, begiratzen zer gertatzen den Euskal Herri mailan gazteen artean, eta bertako izariak topatzen gure edabidearen bitartez kontatzeko eta bizitzeko eta konpartitzeko. Oso ondo, pertsotan inbar dugu? Hirugarren finalista, Erdalduntze Makina, Guka Euskaltzalen mugimenduak Bilbon eginiko kanpaina. Hemen datoz, Lier Barrantes eta Maialen Gago. Erdalduntze Makina omen dago Bilbon. Hala da, Euskalduna ere bada. Era berian, Euskal hiztun guzti horrek erderaz aritzera programatu duten hiria beba orduan. Hori da geure Bilbo. Eskerrik asko. Eta azkenik, laugarren finalista on.eus ataria. Antzaudete, hortxe ditugu, Maiten Arraiek eta Arantza Egiguren. Zuek ere denetarik eskaintzen duzue zuen atarian, ez da? Euskara ikasi nahi duen edo norentzat beste dozinetzat denetarik Euskal Herrian ja sortuak zeuden edukiak hartzen, alor nagusi batean, eta sortu dugu webgune bat Ipar Euskal Herriko eta Euskal Herriko perfil ezberdinei bideratua euskaraz bizitzeko bide horretan lagunduan izateko. Eskerrik asko, ziur lagunduko duzuela. Eta ea orain... Urtengo komunikazio saria on.eus atariarentzat. Oraingoan, Andoaingo alkateak, Andoni Alvarezek emango dizue eskultura, Xavier Lakak eginikoa eta bitartean, Josunek zuei serigrafia emango dizue. Hortxe daukazue serigrafia zuek ere, eta bitartean hurbil zaitezte bai bikote? Zuena daitza. Lehenik eta behin mila esker, aitortu behar dizuegu, prestatu gabe etorri garela, ez genolako inolaz ere espero sari honen irabazleak gu izatea, beraz saiatuko gara eskertza zuei dirazten. Zuetako batzuk jakingo duzen bezala, on piztu elkartea, Ipar Euskal Herrian sortu den elkarte bat da, eta iraila erdigunean webgune bat argitaratu dugu, eta webgune honen helburua da azkenean Ipar Euskal Herrian eta Euskal Herrian topatzen diren perfil ezberdinei nolabait euskaraz bizitzeko laguntza eskaintzea. Izan ere badakigu Euskal Herrian ere behar ezberdinak topatzen direla eta hola bideratu nahi izan dugu webgunea. Webgunean bertan Euskal Herrian zehar dagoeneko prestatuak eta sortuak izan diren edukiak bateratu nahi izan ditugu, nolabait jendearentzat ere bai euskaraz bizitzeko erraztasunak emateko. Hala nola topatzen alditugu haur euskaldunak dituzten gurasoei lagundan izateko, euskaldunontzat, euskara ikasten ari direnentzat eta euskarariko interesa duten erdalduentzat. Eta eskertza hau aipatzeko guretzat garrantzitsua da sari hau jasotzea, batez ere badakigulako euskara munduan eta euskalgintza munduan askotan nahiko bide prekarizatua izaten dela ere, bakoitzak bere alea ematen du euskaraz bizi ahal izateko, eta egia da ez dela beti erresa komunitatea lan egitea bideratu nahi gaituztelako ere, modu individualean lan egitera,
eta guretzat eskertza da gaur hemen egiten dugun lana, egiten duzuen lana eta denok egiten dugun lana aitortua izatea Euskal Herrian euskaraz bizi ahal izateko eta azkenean normalizatzen dugu hemen denok euskararen alde lanean egon behar izateak, baina horrek erakusten du ere euskararen egoera ez dagoela egoera on batean eta normalizatzen dugula. Eta horretarako uste dute bai kazetaritza mundua, bai komunikazio munduan sekulako garrantzitsua dela guk denon artean aurrera pausoak ematea. Zerbait gehitzeko, on proiektu partekatu bat da, eta nahi dugu ere zuen proiektua izatea, beraz ez duda zinez begiratzea, partekatzea eta zuen iritzia ematea, eta zinez mila esker hainitz. Argazkia egingo dugu bitartean, denok elkarrekin zorionak, bikote? Hortxe jarri. Zuek erdian? Hortxe, holaxe. Hementxe komunikazio sariko lau finalistak eta irabazleak. Eta orain pixkanaka jeisten joango gara, Andoni Alvarez zu ere bai, baina Josune? Bai, noski. Bitartan bai jeisten joan denok, hori da, gero berriz ere deituko zaituztet. Bai. Zorionak denei eta eskerrik asko egiten duzuen lanagatik esan duzuen bezala, ezinbestekoak zarete eta euskararen normalizazionetan denek egin behar dugu aurrera. Denok jetxi gara eta orain bai, euskara sustatzeko zuzendariari emango diogu hitza, beraz Josune Irabien berriz ere igo zaitez holtzara eta hortxe duzu atrila. Arratsalde on guztioi, emozio horiz beteriko arratsalde honetan. Ohore handia da eta olako hitzalditxo instituzional bat luzatzea ez da arrasa, kontestu honetan ikusi dute gauza asko ikusi eta entzun ditugulako, ez? Baina lehendabizi bai alkatea, familia, eskerrak eman nahi dizkizuet Eusko Jaurlaritzaren izenean gonbita luzatzeagatik esker honez hartu dugu gainera eta gaur ezin izan da hemen gurekin izan hizkuntza politikako sailburu ordea den Aitor Aldasoro, baina nik banekien ez, egon nahi zuela eta beste bete behar zeukalako ezinezkoa egin zaio, ez. Amaitzen ari gara ekitalditxo hau, eta urte osoko lan bat jasotzen duena, ez, alegin politia egiten da, gainera, eta gaurko ospakizun honek badu noski izen eta arima berezia, ez, Ricardo Arregirena. Lehenik eta behin, zoriondu nahi zaituztet, benetan, gaur sari ondo merezita eta gandontzekoak ere. Jakobaren lana izugarria iruditzen zait, bai, ni ere hurbilduko naiz Durangora, ziurazki beste urte batzuetan bezalase, baina bilatuko zaitut, edo zure lana bilatuko dutez. Oroar, zuok guztiok egiten duzuen lana ikaragarria da, eta aipatu nahiko genuke izugarrizko ekarpena egiten duzuela, ez? Ohartu gabe. Batetik errealitatea modu zorrotz eta sakon batean edo aztertzen duzue, edo laguntzen diguzue aztertzen, historiak hurbiltzen dizkiguzue, gizartea hartzen duzue ardatz, eta gero beste batzuetan aldiz, komunikatzeko moduak irudimenez eraldatzen duzue, nolabait. Modu batean edo bestean guztiok erakutsi duzue, Arregik defendatzen zuen gakoa ere, zuek ere defendatzen duzuela. Hau da, egia kontatzeko eta hizkuntza indartzeko borondatea duzuela. Eskerrik asko, parte hartu duzuen guztiok, ez zaituztet deituko baina paimaikideok, aukera esan dut kafe goxo bat hartzeko eta asko ikasi dut zuokin. Eta badakite esan dudan bezala ekitaldi honek duen ez dakit dotorezia esango nuke edo ez dakit oso ondo zaintzen duzuela
Eta hori guztia ez da kasualitatea. Da oso lan txukuna eta egituratua egiten duzuelako, eta oso lan arduratsua egiten duzulako. Beraz, jakin behar duzu eta behintzat horrela ikusten dugu guk, sari hauek beti bilakatzen dela urteko zita berezi, nolabait edo gure kulturarentzat, ez? Eta zuen esfortzuari esker lortu egiten da, aipu berezi hori egitea. Eta amaitzeko, aipatu nahi dut, Arregik erakutsi zigun bidea, hau da, kazetaritza ez dela ofizio hutsa, hemen aipatu da, ez, importantea den gaur egun, eta hemen arlokok aritzen zarete, hainbat eta hainbat arlo horretakoa zarete, eta bakizue nik baino beto ez dela soilik informazioa ematia, ez, kazetaritza herri baten kontzientzia piztea da, lurra hartuta ere, ez, kaso batzuetan, eta beste batzuetan ere norberak dituen esperientzietatik ateratzen den emozio hori, ez. Bide hori ez zen beti samurra izan, kasu honetan, eta Arregik ondo baino beto irakutsi zigun egia bilatzea eta kontatzea ezinbesteko eginkizuna zela, eta badela gaur egun ere. Eta hori da, entzuzen ere, sari honen funtsa. Ez da zulik ekoizpen honenak saritzea, ez, filosofia bat bizirik mantentzea da. Eta gure aldetik, Eusko Jaurlaritzaren izenean, bentsat mantendu nahi dugu eta zaindu nahi ditugu guk ardatz moduan hartzen ditugu noiek kazetaritza eta komunikazioa sendotu behar dugu, berrikuntza eta sormena bultzatu behar dugu, eta komunitate honi bere ahotsa eta bere begirada propioa eman behar diogula. Eta amaitzeko, berriro ere, zoriondu nahi zaituztet, eta animatu nahi zaituztet, aurrengoetan ere, gaur bezain ongi, txukun eta fin jarraitzera. Besterik gabe, mila esker. Eskerrik asko, Josune. Eta berak esan duen bezala, ekitaldiari amaiera ematen ari gara, baina musika izango dugu berriz ere Amaia Azkue abeslariarekin eta Txus Aranburu piano jolearekin. Egiaren osasuna eskainiko digute.
Eskerrik asko Amaia Azko eta Txus Aranburu Gabriel Arestiren hitzak ziren eta Joxan Goikoetxeak egin du musika. Eta orain bai, amaierara iritsi gara, baina aurretik familia argazkiak egingo ditugu. Beraz, lehenengo argazkirako bi irabazleak eta Jakoba Errekondo, mesedez hurbil zaitezte ona, eta elkarrekin egingo dugu lehen argazki hori. Non zaudete? Genofa etortzen joan. Bai, zuek ere, bai, noski, bai. Hemen txelkarrekin jarriko zarete. Txaloak entzun behar ditugu bitartean, venga. Hori da. Zorionak, denei saria hemen daukazu eskuan. Hortxe, argazkia egingo dugu. Eta pixkanaka hurrengo argazkirako, naiz eta jarraitu egiten, beste finalista guztiak etor zaitezte, pixkanaka hemen oholtza beteko dugu. Serigrafiak hartzen baduzue, bai? Denak, bai kazetaritza arlokoak, baita komunikazio arlokoak ere. Hementxe, pixkanaka, hurbiltzen joan, osatzen joango gara modukoren bat egin barko da ziur aski. Zorionak zuei ere egindako lanagatik. Eta eskerrak herritar guztien izenean ere, jakina. Hementxe familia argazki dotorea. Eta azken argazkirako Andoaingo alkatea, Andoni Alvarez, igo zaitez, ez da Euskara sustatzeko zuzendaria ere, Josune Irabien etor zaitezte, eta orain bai, denek elkarrekin azken argazkia egingo dugu. Alde banatan, oso ondo, Andoni. Eta hemen bai argazki dotorea eta eskerrak ematea besterik ez da geratzen. Eskerrak hemen egon zareten guztiei, telebistaz bestalde egondakoi ere eta bereziki kazetaritzan eta komunikazioan lanean aritzen zareten guztiei. Hasieran entzun dugu, ezta? Euskaraz aritzen garenean bat egiten dugu, elkartu egiten gara, euskaldun bihurtzen gara. Jarrai dezagun hortaz, ez da gure hizkuntza eder honetan sortu, hitzekin jolastu, irudiekin jolastu eta elkarrekin komunikatzen. Eta horrela, Arestik eta Ricardok esan eta nahiko luketen bezala, euskara eta euskal kultura mundu osora zabalduko ditugu. Beraz, jarrai dezagun horrela, eskerrik asko eta zorionak. Eta euskal kulturaren parte ere bada mokaua, ezta? Mokadutxo bat badaukagu erakusketa aretoan, beraz, hortara ere deno gonbidatuta zaudete. Eskerrik asko.